Zorionak bikote, zorionak begi. Segurako txapelketa, helburu bezala hartu, urtean ukitua, orain duzu erastatu. Euskal Herriko txapeldun, ezin gehiago eskatu. Jada duzu egoia, orain saria gozatu. Ideia, karo, bi aldiz txapelduna izan dakoa zan, netzako kriston presioa zan, ja bi aldiz seguran irazita zan, netzako presio izugarria zan, baina, bueno, azkenen pixkanaka, ondo eman den gauza bat izan da, txapelketa ibilia, asko ikasi deu, elkarrekin osnu moldatu bat, eta, bueno, azkenen urteroko, asteroko lana dela, baina seguran, azkenen hirurako udalerria ordezkatzea baita alde batetik, bueno, idoian erabakiare izan zen, ze, bueno, lehen urten hirura ordezkatzea genuen, aurten pasaia tokatzen zen, baina, bueno, bere erabaki izan zen hirura izatea azkenen, bueno, ikuste pixkat ikusita ze herri izan daukagun, horregatik izan dela, eta, bueno, eskerrak ematea bai behai eta bai herriai nola ez, olako orea, gutzako ore badalako sari hau hemen guztia, eta, bueno, eskerrik asko denai, eta mila eskerretortza.